Besarkada zorrotz eta laburra ematen digu desirak. Bultza egiten gaitu nahi dugun horren aldera, eta bakarrik uzten gaitu gero, babes gabe, baina aske. Hegoak ematen dizkigu, baina horiek erabiltzeko argibiderik ez. Desiraren dantza luzea izan zedin nahi genuke, baina kea bezala, joan egiten da airean. Kotxean, egia esan, momentu honetan. Normalean bide gurutzetara bakarrik heltzen gara, baina kasu honetan Francisek ekarri nau, egia esan. Aukera zuzena da bakoitzak hartzen duena azkenean. Ondo dagoen edo txarto dagoen gero denborak esango dizu, baina dauden bideak ikusita bat erabakitzen duzu eta aurrerago jakingo duzu ondo dagoen edo ez. Normalean, naiz eta txarto erabaki, beste bide gurutze batera alduko zara eta beste bide bat hartuko duzu, horretarako ez dago problemarik. Abestian esaten dugun bezala, tren bat etortzen danean urrengoko bat ere etorriko zaizu laizter. Beraz, gauza konpotzeko aukera nahikoa daude bizitza. Honek Ulisesek Itakara bidea egin zuenean, azkenean bidea askoz ere interesgarriago izan zen helmuga baino. Baina bidea helmuga gabe ez dakitain interesantea izango zanik, ez? Orduan nire ustez kombinazio bada, egiten dugun bidea bizi behar dugu, bizitza hori dalako eta ez dagolako besterik, baina uste dut helmuga ere interesantea izan leikela. Eta heltzen zarenean helmugara, heldu zara heldu behar zinen lekura. Gauzak txarto egin badituzu, txarto egin dituzu. Ondo daude, baina hori bazan zure helmuga eta heldu bazara, ez daukazu damutzerik, ez dago besterik, ez? Bizitza zelako edan ikusita, posik egotea, inguruko jendearekin ondo egotea, eta alden osasuntzuen. Ja, pertsona nagusi baten erantzunak ematen ditut. Letra batzuk oso berez ateratzen dira ideia batetik superaskar, eta gero beste batzuk kostatu egiten dira, eta bueltaka ibili dar zara eurekin gora eta bera, ez? Zuk bultzatu behar dituzu ateratzeko. Emozionatzen hauan zerbait, barruko gauza guztiak mugitzen dizkidan zerbait, ileak tente jartzen didatena. Horrek dira kantu borobilak eta bilatzen ditudanak. Hiltzon zaizkit loreak, taloratzen nekeak, golkolak, areak, harriak, talagunekin trago bat, buruko terapia bitzak, edo zein tabernan, soka bat bihotzean. Bueno, nik beldurra asko daukatzat heriotzari, eta orduan, uste dut mundutik pasatzea ezer utzi gabe oso esperientzia arraroa dela, ez? Eta beldurgarria. Orduan saiatzen gara era baten edo bestean gure tantak usten. Eta uste dut abestiak adibidez, badirela urtantak hor gelituko diranak lurrean betirako, ez? Abesti batek zerbait mugitzen badizu barruan, horrek adierazten du sekulako indarra daukala. Badaude abestiak mundu mailan jendea mugitzen dutenak, ez bakarrik pertsona bat, milioiak eta milioiak, orduan botere handia dauka musikak. Nik asko erabiltzen dut terapia moduan, eta bai goitik bera sentitzen dut liberazio bat, ez? Eta kantatzen duanen jendearen aurrean gainera, eta jende asko badago, eta jendea emozionatuta badago, feedback horrek egiten duena da, azkenean, atxamar puntetatik goraino sentitzen duzu horrelako satisfakzio puntu bat, ez? Niretzako oso satisfaktorioa da, ez? Eta botere hori badaukagu musikariok eta esenatoki baten gainean. Horregaitik dinot, pizka bat beldurgarria badela eta kontrolatu behar dena batzuetan. Aurrean daukasun jendea erabili egiten duzu momentu batzuetan, ez? Eta, niri puntu bat beldurra ematen dit, azkenean ataratzen dalako zuk dinozun animali hori momenturen baten, ez? Eta hori da desirak lortzen duena, azkenean desinibizio puntu handi bat, ez? Marrazki bizidunetan eta ikusten diren hoiek alde baten daukazula horrelako deabrua eta bestean aingerua, horrelakoak milaka, ez? Hartzen ditudan erabaki askotan, ez? Fijo, milaka. Segun ze deabru, badaude batzuk interesanteak direnak, momentu batzuetarako, eta beste batzuk ez, nahiago ikusi ere ez izatea.
Saiatzen naiz beti deabruak eta infernu hoiek danak ekiditzen. Pizkatxu bat makarra denez, gure abiadura handian abestia kantatuko nioke. Desiatzen dugun horrek gauza guztiei buruz hitz egiten dugu erabaten edo bestean, ez? Lortu ezin diren gauza guztiak edo sentimendu horrek guztiak, ez? Orduan nire usteoz desioa hor dagoela beti, ez? Batzuetan eskapatu egiten da arinegi, eta batzuetan ez da joaten eta hor dago zure gainean denbora guztian. Oso aldakorra eta oso buru arina esango nuke. Desirakin lortzen duzuna aurrera joatea da, ez? Eta helmugaren bat izatea, naiz eta laburra izan, orduan desioari bide oso zabala uzten badiozu, bide oso hartzen du. Orduan gauza batzuetan kontrolatu behar dan gauza bat da, eta beste batzuetan libre utzi, ez? Bakoitzak bere buruarekin argi izan behar du zer nahi duen eta zer ez. Azkenean gauza guztiak buruarekin egiten ditugu, osea gure burmuina da hori guztia kontrolatzen duena, eta guk burmuina libre uzten dugunean joaten gara alde batera edo bestera. Niri bihotzak ez dit markatzen, ez? Azkenean taupadak ez dit markatzen norantza joan behar du da. Desioarekin eta plazerrekin asko jolasten baduzu, ez dago zure buruanengan ez daukate kontrolik, ez? Eta orduan uste dut kontrola ezinagoak gara horrela. Orduan nahiago gaitue kontrolatuta. Orduan plazerrari eta desioari eta sexuari buruz eta horrek gauzei buruz ez bada hitz egiten, eta hori gehiago izkutatzen bada, suposatzen dut kontrolatuagoa egongo garela. Eta bada gainera emakume baten plazerra bare eta eskutatuagoa dago, ez? Lasaitasun osoz hitz egiten suposatzen dute. Bueno, lasaitasun osoz biziz esango nukenik izango dela hori guztia horrekin apurtzeko aukera, ez? Babitu, ez dakit esaten. Seri ez. Oso kakatia naiz, oso kakatia naiz. Gauza beldurrarri asko, gauza askori beldurra daukat, eta orduan, hori dana horretana deabruak dira. Eriotzari, adibidez, minari, gauza txiki askori ere, bai. Kotxe baten noanean eta dana oso ilun dagoenean, milaka historia egiten ditut nire buruan, eta historia guzti horiek dira super negatiboak denak. Horrela funtzionatzen du nire buruak, ez? Orduan oso pertsona beldurtia naiz. Gero egiten ditut gauza batzuk ez direla pertsona beldurtiarenak, eta horrekin flipatu egiten dut, baina benetan nire basea da pertsona beldurti batena eta inseguro batena, ez? Oso urduri jartzen naiz ateratzeko momentuan. Ez da prozesu bat, venga, igotzen naiz eta ez da ezer pasatzen, ez kostatu egiten zaitere bai, baina ez dekotzat beldurrek, ez? Azkenean behar izan bat da. Horrek irabazten du nire gauzak kanpora ateratzearen behar izan hori, horrek irabazten dio nire beldur guztiei, ez? Ni zabalduko naiz goitik bera eta hartu behar duzuen guztia niri berdin zaitzere egiten duzuen, ez?